Hiru hilabete jendaurrean agertu barik egonda Iñaki Azkuna alkatea. Ekainean munduko alkaten bileran ikusi genuen azkenengo aldiz eta orduan bezala gaur ere gurpil aulkian ikusi dugu udaletxeko batzarraretora sartzen. Argalago bai eta kolore zurizkiago ere bai, baina irribarretsu eta gogoz zuzendu du bilkura. No te doy la palabra. Tienes la palabra. Aresok Eusko Alderdi Jeltzalearen izenean eta baita PSE, PP eta Bilduko ordezkariek ere ongi etorri hitzak izan dituzte Azkunarentzat. 5 de réplica, si son 3 mejor. Alkateak umoretsu banatu ditu batzuen eta besteen hitz egiteko txandak eta hitz hartu du argibide bi emateko. ¿Quién le pidió el voto al señor Gil? Yo. Behin EAJ eta sozialisten akordioen defentsa eta aldarrikapena egiteko. El urbanismo en España y en Euskadi se está transformando en una vergüenza. Eta beste behin, hirigintzan gertatu den espekulazioa lotsagarria dela esateko. Bilboko udalak diru publikoarekin zorrotz jokatuko duela esan da, aretotik irten da alkatea. Atsedenaldia hartu du udalbatzarkideak ogasun eta ekonomia gaiez aritzen ziren bitartean. Etxera joan gotezen zabaldu da, baina 10 minutuko atsedenaldia eta batzargelara berriro. Edabidei hitz batzuk zuzenduta sartu da. Pisu handiko gaiak eztabaidatu dira Azkunak gidatu duen kurtso hasierako udal batzarrean.